Ezkerri nagusia da, Elkarrikin Podemosen eleduna ere bai, ba, gazteizko legebiltzarrean, nola ere haien inguruan dago jarrita begia, ez, haiek izango gote diren bazkide jaurlaitzarenak aurten, Marquez jauna, egun honetan ezkerri ba, zuen inguruan dago galderarik hauntiena, ez, e, zei harrera ekin zuazten eta horretara, benetan izango zaretan <coughs> bazkide horrein <orain> honetan? <coughs> bueno, harrera irekiarekin beti bezala, eh, azken hiru urteetan beti eseri gara beti beti izketan egon gara gobernuarekin, eta beti jarri ditugu geure proposamenak eta geure zenbakiak mai gainean. Hori egingo dugu aurten ere, bueno, baina gainera, e, ia e, hainbat erreklamazio jarri genituen mai gainean, ez? E, atzo bertan esan nuen, badago, badator krisialdi bat, aurra kontu hauek e, krizialdi horren aurrean babesa ekarri behar digute, familien tzat, gazteen enpresen zat, baita ere, e, eta bestalde alde batetik, ba, daude bigai, berdintasuna eta aldaketa klimatikoa, bueno, ba, euskadi dituen e, etorkizuneko erronkak e, garatzeko, e, erronkeek behar dituzten politikak garatzeko, bueno, presentzia importantea izan behar dituztelak. Gai hoiek, ja konkretuan, ez bakarrik zenbaki horokorretan, pisua hartzen badute aurrekontu hauetan, e, bueno, ba ordun e, nik uste dut izketarako oportunitate handiago bat dagoela, agertzez badira baino. No? Badiru dizuekin dagoeneko zerbait orduan ustailetiko naitzen da badagoela, ez? Eh? Zuei egindako kino oso agerikoak eh, direla. Beno, ez dakar zentari jenik ona. Beno, e, nik uste dute argi izan ginela lehenengo momentutik, bikera bat izan genuen e, gustailean eta guke horra oso argiak izan ginen, eta gai hauek me gainean jarri e, genituen, orduan gobernuak entzun egiten badu, batzutan asko kostatzen zaio entzutea, beste batzutan, bueno, ba, komunia zaio entzutea, nik uste dute e, Lortu genuela biraketa bat sortzea gobernu honetan hainbat gai e, barruan sartzeko. Ez dakit keinoak diren ala ez, baina argi dago elkarrekin Podemosek influentzia izan duela hiru urtetan eskatzen ari den gauzetan gobernuan hauek maigainan jartzeko gaiak. Egia da oraindik ere, bueno, atzo izan genituen zenbakiak oso orokorrak direla eta bueno, ba, promozio pizkat ere badago aurrekontu den inguruan, eta didez, bueno, ba, jarri zituzten gainean mila berro milioi eh, genero perspektiua dituzten eh, politiken inguruan, bueno, hori eh, ez da berdina, berdintasunaren aktuazio espezifikoak direnen inguruan. Ikusi barko dugu partia zintzuk ba, Esan dena mila eta milio ere zipristitzen dutela nola baitere claro, du batetik. Ez dago, edo. ez dago konparaziorik de pasaren urte, urtearekin, ez daukagulako mm horrelako -hmm. montorik mm -hmm. akumulatuta, eta aurten sartzen dauzakietza eta ETB, ez? Hor e, asko egotzen da. E, neurtzen den kantitatea, baina ez dugu dik, genero jenero ikusi, eta hori, zantzuan bezala dira, genero perspektibatik eta dauden politikak. Horrek esan nahi du berdintasunaren inguruko politika espezifikoak direnak ez. Horrek ez du esan nahi, ikusi beharko dugu zeintzuk diren berdintasuna politiko espezifikoak, bat dirudi emakundek ere ez duela e, aurrekontu handirik e, aurten edo ez dela asko igotzen, orduan, e, orain asko dago lantzeke aurrekontu. eskatuko duzu konkretuki, zer da zuentza negozia zeina eta eta gainda zenbakiekin eramango duzuena inbeste hiru honetarako Eropa, zer da? Ere horrek ere jakin nahi du. <laughs> ja, oraindik ere, e, e, ere ez da momentua hain esplizitua izateko guk ere ez konkretuki zenbakiak e, jarri. Nik esan dezaket gaur ze galerak ikusten ditugun eta horren galeren inguruan zeri buruz hitz egin nahi dugun ezagiturrengo hastean edo azalburuak deitzen gaituenean esan dizuan bezala ikusi beharko dugu berdintasunean espezifikoki ze politikak egiten diren nola egiten diren eta ez bakarrik bueno ba, genero perspektibarekin egin duten zenbaki hori berdina gertatzen da sustengarritasunarekin eta mm -hmm. aldaketa klimatikoarekin, ez? E bueno, postun milioi jartzen dituzte mai gainean, ez daiteke diteke konparatu pasaren urtearekin, ez daki, bueno, ez zegoelako, horrelako zenbakerik pasaren urtean, baina berriro ere izango dugu bueno, eredu aldaketa bat, adibidez, ba, primekin, edo enpresekin zer duenean energie transizio energetikoarekin, edo arai arte daukagun eredua. Zer, industriaren inguruan ez dugu esan entzun aldak, aldaketa klimatikoarekin eta transizio energetikoarekin harreman duta. Bakarrik entzun genuen atzua, hai, ba, bostun milioi zaudela, hainbat gauzetarako. jaki ikusi barko dugu, industrian aldaketak egon dira edo baita ere, bueno, ba, dirua berme, bermatzeko errentaren igoera, eguneko biarena da, guretzat hori ez da nahikoa. Eh, Horendik, euneko sortziaren e, murrizketa bat badago, eta hurbildu behar gara murrizketa hori kentzera. Orduan, euneko bia baino gehiago eskatuko dugu. Orizu. Hori, hosti lan lehenak dugu, xe, xe, orduan orkestuko ditu lako, dure amango ditu orako lege biltzarrera azpia zuzail buruak e, aurre hauek. Baina, unartuko didazu, esan didazu, azkeno hiru urtean jarrera irekiarekin joan dela, baina lehenko urtean, Lengo, lengo urtetik goguna, aldaketa bat egon da, ze lengo urtean, lehenengo egunetik, baldin badago bintzat, negoziaketatik kanpo elditu zineten, eta hemen ja beste jarrera bat ikusten bueno, da, ze aldatu da hor? Egia da, zeltasunak e, izan direla e, urte batzuetan, baina baita ere, eusko jarraritzak ar, oso argi norekin nahi e, itun batekin, alderdi populararekin. Lehenengo bi urteetan, alderdi populararekin ituna egiteko E, bueno, ba, aurre kontu batzuk prestatu egin zituzten. Eta irugarren urtean ere, baina bueno, irugarren urtean mozio zentzura etorri zen, hainbat gauza gertatu ziren, eta bueno, aurre kontuen jarripena batekin bukatu zen. Eta nik uste dut hor, ja, e, eusko jarraritzak momentu baten ulertu zuen, bueno, igual, e, influentzia beste alde batetik, etorra daiteke. Nik uste dut ardura, oso arduratsuak izan ginela Karrekin Podemos e, urtarrilean, mm -hmm. ba jarraipenaren, bueno, bermatzeko errentaren igoera aprobatu genuenean, funtzionaren soldataren igoera aprobatu genuenean. E, baina hemen badago momentu bat nun e, gauza kaldatu egiten diren. Eta krisi bat datorrela. Eta krisi bat datorrenean asko prestatu egin bar gara eta prestatu egin bar gara, bai familiak, bai gazteak eta bai enpresak e, pabesteko. Eta horretarako lan sakonakoa egin bar dugu danon artean aurrera teratzeko hainbat neurri edo hainbat erronkek bar dituzten politikak e, ze gaur egun ez gaude 2008an gauden egoeran. Zurdiozu, jaurra ezak orain duela uneko biden bueltan igoko dela 2008an gure ekonomia, baina dozen kasutan konturatzen dela mundu mailako egoera beste bat dela eta ondorioz horrekontuak ere irekiago negoziatzen dituela zuekin adibidez konturatzen, konturatzen delako behar eta konturatzen da alkarrekin podemos mm. ere momentu batean E, krisi aldi bat datorrenean e, ba, bueno, esfortzu handiagoak eginda behar direla politikoki e, bueno, hainbat erronkak gaintitzeko. Ez, esaten duan bezala, hau ez da 2000 sortzia, gu 2000 sortziaren krisitik jaio egiten gara, baina 2000 sortzian jende asko sobeto zegoen. Horain krisi aldi bat ja, ja, ja jasan dugu, ez gera berreskuratu, oraindik lan baldintzak oso, e, murria, e, bueno, oso prekariak direlako, oraindik naiz eta lan postuak sortu, e, arrisko asko delako hori e, ba, e, ba, handia, badago e, bueno, partzialitate bueno, Eta horrek esan nahi du urrengo krisialdi bat datorrenean e, askoz txarrago egongo garela. Beraz, e, momentua da honen aurrean prestatzeko. Beraz, krisialdi batentzako babes ekonomiko bat lortze, lortzen badegu, eta horre kontu batzuk, eta politika publiko batzuk horren bidea da, bueno, ba, hori izan daiteke bide bat e, Eusko erlaritzarekin hitz egiteko. Mm. Hor -hmm. jartzen dugu garrantzia. Eta algarrekin Podemosek nola bitere iaz negozioetatik kanpo egon izana hori akatz estrategiko moduan hartu zuen beranduago? Ez, akatz estrategiko bezala ez, es, o sea, azkenean behirtu nola bukatu ziren <laughs> aurre kontuak. hasieratik duke esan genuenaren inguruan, jarraipena zetorrela igusten genuen eta jarraipena etorri zen. Baina, gugur eskaerak maia jarri egin genituen, eta e, eskaera hoien parte bat, bueno, batzuk ez daude, edo konpondu irarako, edo beste bide bat, e, bat, bat hartu dutelako lege biltzarrean, baina eskaera hoien parte bat, bueno, jai herri noa nituen baitaren bai gainean. Akatz estrategia oh, no. basaten dut, soziometroaren datuari begiratuta ere, ez, politia gaintzen mm -hmm. ere zure erabilgarritasuna edo, edo influenzia maila erakutsi egin behar delako, ez, eta soziometroak berri honik ez da, garbentzat momentuz elkarrekin Podemosentzat, behiratzen baldin badiogu okay. behintzat, Espainiar zatuko, Espainiako gortetarako teskundetan bat galdu bizkaian, eta aldiz jaurraritzara, edo jaurraritzara baino gehiago, lehi biltzera behira bi galdu lezakela maikatik bederatzira. E, Akatz estrategiko horregatik esaten dut, ez? Hau, estrategikoa egin genuen beranduago. Egin genuen ikusi genituenean apirilako eta maiatzako emaitzak. Eta ia da horre ere, eta bueno, nik artikuluak publikatu nuen, eta argi izan nuen komunikabideetan. Eba, ez aldaketa estrategiko bat egiteko momentua, eta zaitu bargerela ginela e, Euskadien, Euskadiko politikan influentzia handiagoa izaten. Eta nik hori argi izan nuen, e, uda baino lehenago. Eta... Nik uste dut hori da e, bide estrategikoa hartu, egun bide estrategikoa, baina e, soziometroa hartzen badugu, nik uste dut ere e, gauza batzuk argi esan behar direla. Bata, guk daukagun kalera soziometroan, estizio bat jokoan sartuta, estizio bat jokoan sartuta, mm -hmm. puntu terdi da. Orduan, e, beste alderdi edo e, beste alderdi bateri puntu erdi bateko galera izaten badu ez aio esaten oso perspektiba txarra duela. Esaten da, bueno, ba, bere lekua mantendu egiten duela, nik uste puntu erdiko galera gure lekua oso ondo mantentzea dela. Egia da, bueno, ba, lege eta galera txikiarekin, beser leku bat galtzen dugula. Eta horrek kezka, kezkatzen gaitu eta, bueno, kampainan lan egin barko dugu, hori e, ez gertatzeko. Eta beste aldetik, e, bueno, soziometro autonomikoaren inguruan, e, baiatzean sei eser lekuen baten ziguten, eta orain behatzi ematen digute orduan, Bueno, bain horiek kontuan hartzea oso zaila da. Eto zen urruti, urruti da guaz, lehi biltzar eta aurre jarri. Bai, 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 esaten genuen, ez aien azaren amarrerako balio hautela, ez aien beste agian lehi biltzarrako. Katalunia eguruzera itzegin nahi nuke, ama e, bi minuto falta ira amarretarako, Zer dutzen zaitu zuri Sánchezek torrari, elkarrezketaren inguruan, etengabe maten dion ez ezko hau? Bueno, niri inguruan ez ezko baten batea orokorrean gaizki iruditzen zait. Gaizki iruditzen zait, ez dut uste kudeak eta on bat denik e, gatazka batentzako eta korretu dutki, gatazka terriduraren Egia da, egia da, torrak ez duela errestasunak, ez dituela errestasunak jartzen eh, elkarrizketa marko on ezartzeko, bai Kataloinan, Kataluniaren gizartearen barrean, bai e, eh, Espainiako estatuarekin. Nik hor ikusten ditut bi lidergo politiko, ez dutela kapasitatea lidergo politiko hori aplikatzeko gatazka hau konpontzeko. Sánchez argi dago, hautezkundetan pentsatzen ari dela, taktizismoan pentsatzen ari dela, eta bizkarre main nahi diola Katalunian duen egoerari. Bakarrik, bueno, hori, Espainiako botoak lortzeko. Eta torrak duela asko ja galdu zuen eh, kontrola, bai bere gobernuaren inguruan, eta baita ere, bueno, ba, eh, mobilizatutako jendearen eh, inguruan. Orduan, eh, lidergo falta horre bi aldeetako alderiko lidergo falta horrek nola konpondu dezake. Horrelako gatazka bat ez badago ez da elkarrizketarik ere. Paradojikoa da, lidertza haula esaten duzu duela torrak, baina gero Aragones batetik presidente ordea eta Kalbo, bestetik Espainiako presidente ordea, badiru di elkarrekin izketan ari ditela. Horrezen eurritan, nun usten ditu, ba santxe eta baita torra ere. Bueno, ba, konfirmatzen du orain esan dakoa ez, e, lidergo kapazitatea batzuk, ez dutela e, izaten ari elkarrizketak mantentzeko e, eta arduradun, lehenengo arduradunak dira, kasu honetan. E, baina, bueno, bigarren maiako elkarrizketak beti lagundu egiten dute askotan. E, nik ez dakit momentu honetan, noraino heldu daitezkeen horrelako bigarren mailako elkarrizketak. Gehien bat nik uste dut argi duelako hauteskunde batzuk dituela eta bereren jokaldiak beti epe motzeko jokaldiak izango direlako. Eta, bueno, e, Aragones eta Kintorra ez dira alderdi berekoak eta badakigu momentu honetan zenolako erremana dauden e, RC eta Inspercaten artean e, Kataluniako gobernuan. Gehien bat Katalunia nautezkundak egongo direlako lehen edo geroago eta e, kompetentzia gogorra izango dutelako gobernatzeko. Torra amortizatu dago zure ustez? Bai, argita garbi. Nik uste dut, e, inkluso autoskuntak deitzaren pentsamendu bat izan barko zuela atorrak. Eta, egoera honetan, Podemosen errezeta, zein da, nola konponduko dira gauzak? Bueno, gure errezeta ez da asko, aldatu. E, argi esaten dute, libertat, dialek, e, e, akord. Eta, askatasuna, presoen inguruan, elkarrizketa eta akordioa. Guk argi esan dugu beti, lehenengo elkarrizketa, katalan gizartearen inguruan eman behar dela. Azkenian, e, gatazka territorial, erenik eta behin, Kataluñan e, politika egiten duten aktoren artean ematen delako. Eta e, hor, akordioak lortuta, akordio hoiek Espainiako gobernura, eraman beharko, beharko, ziren. Guk askotan e, argitasunaren le, argitasun legearen bidea, ez? E, e referendum paktatua edo konsulta e, akordatua gobernuarekin. E, beti izango da hori e, nik uste dut metodo hon bat, baina egia da horretara etzeko orain dikere gertat arekin, azken biurteekin urteekin Katalan gizarteak e, elkarrizketa momentu bat izan behar duela eta akordi bat zutara elxeko, momentu bat izan behar duela bueno, ba, oso aldenduta dauden bi aldean artean hurbilketa urbilketa berrira, berria egoteko. Ez bai da bida publikoan eta estatu mailan mintzat e, asko askoitza egiten da violentziaz, ez? Eta hortan bai. katran daude asko, baina gero agidan ez diotain beste behiratzen desoa bidentzia deso zibilari, edo bostu mm. lagunek manifestazio bat egin dezaketela, bostu betan atera egon kilometro goine egin eta partzen iritsi ditezkela. Bai. Zein interes dago, erakusten, violentzia dela, e, prozesua prozesu hau gidatzen duena, eta ez egin beste desobientzia zibila, mm. edo beste bai. irabateko kontestazio bat, ez? Bai, e, argi dago, mediatikoki violentziak beti leku e, principal bat hartzen duela. Eta horregatik e, nik beti esaten dut, e, bueno, violentzia gaitxetzi dela, e, naiz eta bi pertsona izan, iru pertsona izan, edo amaika, edo egun pertsona izan, baina e, beti e, alden du behar dugu e, horrelako e, politikoetatik. E, baina gainera... Zergatik gaitzetzi, askotan, violentzia honek protagonismo hartzen duelako eta e, mugimendu sozialen protagonismo hartzen duelako. Eta erlazio berbera egiten da, e, desobedientza zibila eta e, violentzia, edo mugimendu sozialak eta violentzia, manifestaldi baketsuak eta violentzia. Eta horrek mugimendu politiko bateri beti mina egiten dio. Eta maungo garragun ikusten ari garena batzuk deskribatu desuna da. Ikusten ari gara hainbat e, irudi Bartselonarari inguruan, askotan larriak direnak eta gaitsetxi behar direnak, baina e, protagonismoa hartzen ari dira beste mugimendu batzuen inguruan. Eta horre ere ikusten da nola e, momentu baten bai e, baitorra edo bai e, hainbat agente politikoaren lidergoa galdu egin den duela urte bete eta duela bi urte horrelakoak ez zirelako gertatzen eta kalea kontrol duta zut zutelako. Baina momentu honetan frustrazioa bueno, ba beste e, maila batera heldu egin da eta deskontro deskontrol bat dago batzuen inguruan pertsona konkretu batzuk direla eta ezin delako orokortu eh, kasu honetan. Manifestazioa daude Katalunian eta Euskal Herren ere bai, eta berro egin lagun atera ziren larun batean donostean gure eskuren eskutik. Eta zentzu horretan, atzo hemen Laura Garrido izan zen, Larri Populararen legibiltzarki eta galdera bat utzi zion, Lander Martinezzi, Laura Garrido, goxe. Gure eskuk ontolatutako martzan edo manifestazioan agertu zen E, Euskal Lehe Jeltzalearekin eta Atzi Bildurekin, ez? Eta hor, independentziaren oioak entzun genituen, e, galdera zehatza botako diot e, e, Podemosi. Momentu honetan esan dezakegu Podemos Euskadi independentziaren alde dagoela? Hortxe ba, galdera, zehatza. <laughs> <laughs> bueno, eta gaituen edo zeinek badaki Podemos Euskadi ez dagoela e, independentziaren alde. E, kaso gau da, kaso gaude de, erabakitzezku alde. Egia da, e, guk manifestua sinatu genuela, ados gau den gondelako gure eskudagok aurkiztu zuen manifestuaren inguruan eta horregatik egon ginela manifestaldian. Baita ere, esan behar det, bueno, ba, momentu askotan, ni manifestaldi horretan deseraso. Deseraso sentitu nintzela, ez zelako errespetatu manifestaldi e, anitz bat izatea eta e, bueno, ba, bon, laurak esatzen duena egia da. E, onginen manifestaldi erdia, ba, independentsiaren aldeko e, ohiuekin, oioekin, oso zilegiak direla, baina nik uste dut, bueno, ba, mugimendu plural bat nahi bada, ba, respetu pixka bat egon bardela horrelako espresioetan. Eh? Dezer oso no egon zinen, independentsiaren aldeko aldarra egin gauza gehiago atik ere bai? Bueno, gehien bat horrelako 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 e, oioak egon ziren, edo independentsiaren aldeko oioak egon ziren, Bueno, eh, gero ja, <coughs> bakoitzak, bueno, manifestaldian momentuan ez dut ez, arazorik ezan inoiz. E, bukatzeko nire aldetik eta eskolaski egitza eman uhum. aurretik, ez? E, Autogobernu ponentzia lantalde bat ere martxan da parlamentuan, eta nola sententzia honek padakartza, muga batzuk erabagitza eskubidearen inguruan. Ponentzia horren lana, lantalde horren lana, zene horretan mugatzen duela uste duzu orain Kataloniako prozesuaren sententzia honek? Bueno, nik eh, mugak ikusi ikusi dituanak inguruan izan dira gehiago. desobedintzaren kriminalizazioaren inguruan erabakitz eskubidarekin inguruan baino muga hoiek existitzen zirelako. Bai, konstituzionalaren hau, hainbat hauziekin edo horrelako eh, hainbat espresio politikoekin. E, beraz ez dut uste zuzenean baldintzatzen duenik. Argi dago, hainbat eh, postura politikok ba, limitazio legalak ba dituztela e, estatuan, eta horiek arazoak izango dituztela estatutu bat bueno, ba, edukin horiekin aurrera eraman eh, nahi bada. Baina horrelako edukinak ezatu batean egoteko kontsentsuetara heldu behar dira, heldu behar gara, orduen ikustu kontsentsu horren horien lan lan bidean, e, bueno, mm, erdi puntu batera heldu gaitezkela arazorik izan gabe. Momentu honetan hori eh, espertoak eh, lan egiten ari dira. Eta ez esaten dizu arantxal izan zuri, horre bueno, do, oso diskretua da. E, badagolako konfidentzialitate akordio bat e, ponentzia barruan, baina nik dena eta esaten diana da, e, lan aurrera doala, eta uste dutela e, daukaten epean bukatu egin dugu egingo dutela lana. Ba gure sola eskide galdera bana naingo dizute eta gaur aina da da galdezka. Ba egun Orlander. Autogobernu ponentzia ez baldu banu, no? baina e, galdera lapurtu didatena ez gara eguneko gaira aurrekontu aurrekontu e, etara eta helduko diot galdera berdina eginez hobe ote den e, aurrekontu egoki batzuen inguruko akordioa edo akordi hori gabe, gauza batean ja, garrantzia jartzez. hitz e, itzegiten ari gara, e, aurkeztu dituzten datuetaz. datu eta egia da ondo zan bezala, ezkenean gobernuak puntua jartzen du, da gu gaur bertxotan, ez? Gobernuak ezarri duenaren e, arabera. Badago datu bat ez da lagertzen, eta da, aurrekontu hau ez epixua duten, e, produktu gordinarikin alderatze badugu. Hau da, barne produktu gordinaren igoera eta aurrekontuen askundea ez doaz baz, inondik inora eta aurreko aurrekontu hauetan eta beraz barne produktuaren satiari dagokionez ba gaude 2013ko datuetan datuetatik e, bera 2009kotara joaten ari gara pasadan urtekoak kontutan hartuz eta aurreko hauek e, txikiak dira baldintza horietan e, akordioa egongo baliz datu hauen inguruan nun geldituko litzateke e, politika publikoek pisu gehiago hartu behar dutenaren aldarrikapen eta borroka hori bueno, e, asko begiratzea da aurrera. E, Zeterari garelako ja, e, akordio bat dagoenaren e, supuestoan. E, baina nik argi utzi nahiko nuke gauza bat. E, akordio bat eltzea edo, ez baiatzea, honen inguruan ez du inoiz esan nahi e, oposizioa edo kritika e, utziko duzula alde batera. Hori da alderdi popularrak egiten duen gauza bat, ez? Hauko errokontuak egiten du egiten ditu, eta gero ja e, legaldi bat opari gobernari. Guko ez dugu horrela funtzionatzen. Eta e, behin batzuk ikusi egin ditugu, kritikoak izan gera, hainbat gauzekin, edo besta hainbat gauzekin, ez. E, niri gobernua izatea gustatuko litzeak, eta e, gaztu publikoa ego, eta E, kapazitate hori izateko, baina egia da gaur egun amaika parlamentarerekin guk ez dugula la kapazitate hori eta aurre kontuan handogun influentzia oso limitatu adala e, hainbat e, eremuetan, beraz horretan lan egin bar dugu kritikoa izan behar izateari utzi gabe hainbat eremuetan eta gainera esker kalkulu berdina egin genuen eta, eta oso askar ikusten da E, nola naiz eta irureun milioiko igoera bat planteatu, oraindik ere asko geratzen dela krisa baino lehenagoko egoeratara heltzeko. Xabi Rezo. E, Kaixo Lander, eta animo katarroarekin ezer baino. <risa> <risa> e, bi ezkerreko alderdi egotea oraingoan prest negoziaketetan sartzeko, EH Bildu eta zuek, horrek zen baldintzatzen du negoziaketa, zuen aldetik alegia errezeloz begiratzen aldio zute batak besteari, pentsa daiteke zuen kezka izango dela, ene, bi alderdi negoziaketan, al nola baitere, aurrekontuak, ezkerrera bultzatuz, <laughs> amore ematen duenak, gero, ba, Eutsi egin beharko dio bestearen kritikari, ezta? E. E, aurrekoan, e, zuek etzinaten negoziaketetan sartu, eta nagarunazen EH Bildu bakarri zegoela hor negoziaketan, eta beti esan zezaken, ez, ez, podemos, ez, ezta, saiatu eregin, guk ezkatu gara, eta baretar. Baina horrengoan biak birudi sartuko zaretela, horrek ez zabiago egiten, horrek zuek nola ikusten duzue EH Bilduren jardela? Beno, horrengik e, ez dute asko zan, ez? Eta baki gu, e, baudela inbat zauri, pasaren urtean e, sortu egin zirenak Bildu eta gobernuaren artean, zaila izango direla e, konpontzeko. Baina baita ere gauza oso argi bat dago guretzat. E, negoziak eta marko batean, tiratzen dutenak bi eskerreko alderdi badira, seguru indarra ingo dugula gobernua eskerrara pizka bat. Pizka bat. E, ezin dugu, bere asko mugitu eh biratzeko. eta nik uste dut hori da gainera orain e, ikusi duguna, ez? Ja hainbat bueno, ba planteamendu edo e, alderdi aurrerako joek egiten dugun planteamendu batzuk mai gainean jarri egin direla. Gero, bueno, ba, beti dago kompetentzia natural bat, bere, ba, e, leku berberaren inguruan lan egiten dugulako, baina nik uste dut e, garrantzitsua hori dela, ez dagoela horeka bat eskuin eta eskerraren aldean direlako, eskerra osoa tiratzen ari direna eta horrek asko mugitu egin dezake e, gobern, ditzake gobernuaren pozizioak. Eta mm -hmm. Aldera, rematea, Jonathan Garziak. Bai, egunon jauna. Ba, bueno, nola baite, Zabierrek egitenako galderari lotura bate emon ez da soziometrora buelta hartuz, e, zehu izan dut duzen duzu, e, Mazpaiz edo Euskadi iraikitzen e, koalizio, bueno, alderdi hori, alderdi berri hori, ez izio modu txat, ez duzu, izio bat izan daitekela edo horrela izan dut izan duzu gutxienez. Ordan ez izio bat izan da, e, jakin da, best, estaduko bestelako lurralde batzuetan, ba, bueno, nola baite, Unidas Podemoseko koalizio hori auztu egin izan duela, eko e, gora bera egon Orduan, begira, nola lortuko du Elkarrekin Podemosek mazpaiz edo Euskadi irekitze alderdi berri hortatik desberdintzeko? Nola ingo duzu, zeintzuk izan, edo, izan daitezke desberdintze gai horiek? Arreta jartzeko gaiak, kampaina hasi azet, <coughs> eta, e, ba bueno, nola desberdindu ditzazke bi alderdi horiek, ezta? Azken ikuste dut horrez berdin du behar dena maz paiz dela. Azkenean, e, bai Podemos Euskadi bezala, edo elkarrekin Podemos bezala, lau eta bosturte dara matzagu lan egiten Euskadin. gutxienez, e, e, bueno, gure politikak gehiago da gutxiago ezagutu egiten dira eta gore posizioak bai lagabiltzarrean, bai beste erakundeetan edo nire posizioak, beno, en, en, o, o, programa honetan bertan askotan etorri naiz, ezagutu egiten dira. E, nik uste dut ez dala e, gure lana ezberdintzea, baizik eta berria denaren lana bere proiektu berria aurkestea. E, eta hori ikusi dugu, ea zenbat ezberdintasun dauden, ala ez, baina gure lana gaur egun da, guk daukagun proiektua aurkesten jarraitu, egia da, gero kanpainan esfortzuak egin barko ditugula, bueno, ba, jendeari urbiltzeko, e, badakigu ipadago la jende desafektatua, badago, gigu, badago la jende aserretua, eta horretan, bueno, ba, lan handia egin barko dugu jende horretara urbiltzeko eta berriro konbentzitzeko edo berriro orkesteko geure proposamenak. Baina nik ustut badagoela, bueno, ba, asentamendu bat geure proposamenean, ba, bost urteko lanak ekartzen duena. Txeko lan Martínez e, Jauna, bihar e, gurean Michele Txebesti izango da, bera mauleko alkate hau da, eta harire galdera egiten nahikoen nuke. Nola, galtzuntze... Hora, nahi, bai, bueno, bani galdetuko nioke e, nola ebaluatzen duen iparra e, iparralde, ipar euskal herriko eta Eusk ego euskal herrikoaren arteko harreman e, politikoa eta nola uste duen hobetu daitekeela harreman hau. Oso ondo, bala, xeingo diogu galdera. Kamarara behiratzen utzi dizugu, baina gero urrengo orkez lehona etortzeko ez, eh? Politikari izaten jarraitzen. Bai, bai. Ba, asko, Landero Martínez, Podemos aldu gure idazkari nagusia, alkarrikin Podemosen lehiduna gazteizko lehibiltzarrean. Beste adarte. Bai, beste adarte. Amarrak eta 6